A ber, gehienak zure kritikak TikToken jartzituzu, ez da? Bai, bakarrik TikToken. Bakarrik TikToken? Bakarrik TikToken. Oin arte bai. Guaingoz bai. Bai. Eta TikToken, hor Janire zea? Janire atxura? Janire atxu. Janire atxu. Bai. Teixakine bai? Bai. Vale. Eta Janire atxu bezala hor jartzen badeu, hor ze kritikak bakarrik ikusiko ditugu liburuenak, o gauz kondo... Gauza gehiago topatuko ditugu. Esan dutan alde, niri gehien guztetatena da naturala erakusti neure buru. Así que igotot, burutik paseta jaten lehengoko gauzak, egiz esan. Da konturetuna genti oso kotili dala. Orduan bai gotot, egun baten bloga, edo zerriken hauen. Da, hasi, genti guztau jako, Genti, kantxe, eure bizi zentzut erogoten da, egiz esan. Eta ze kontatzen dituzu, ze gauza kontatzen dituzu adibidez? Bloga, edo egun baten zehitotan, edo ze liburu irakurten aben, edo urrengoko liburu zein izango dan. Egunero txintxilik atzen dezu zerbait? Bai, alegintzena egunero, edo bi egunetik behin. Así que, baina, bueno, beste edo zerbait gotot deporti egiten bot, gitxiken da, baina, bueno, bai. Edo, buruti paseta jaten helengo, benetan, sorprendengo zinen, ikusten bozu, edo zer. Vale. Eta, adibidez, kritikana, nola hasi zinen kritikakin, liburuen kritika egiten? Nire asko guzteta, nik asko ikusio TikToken reseñas de libros, baina dana erderaz, neupe erderaz irakurten eban. Da batek ezazten da, zeba, ez tozu irakurten euskeraz? Da zenan egize da, neure hizkuntze da, ez dut iken da, pero da, galdera filosofiko ineban neure buruz izaten da, zeba ez dut iken euskeraz? Da hasi nintzen, da bidizuke igoten euskeraz, gero liburuk irakurten euskeraz, da ikusi neban, kriston arreri eukibala euskerazko bidizu. Aurrena gaztelera zitezen un ordu. Bai. Eta ikusi zuen euskera zinda, esko sarrera hundi joa, Bai. Gentiri guztau txezako, aprezizia hoiten dau, ez dauelez eduki sortzaile asko euskeraz. Gentik aprezizia hoiten dau da, beran maitasun erakustetzu da, zan eban. Listo, euskera zeiten hasiko na. Da egiz esan, lau hien ez dut irakurri liburu bat berderaz. Eta gaztelerazko jendia, zezat deizu aiek, erdaldunak, guain. Joe, asko eiteko neure hizkuntza ofizialin da, Dani. Bueno, zelan esplikau itzu ba, euskeri dala, ez posu lertzen, ez tozu inozu lertuko. Así que, egiz esan, genti, apur bat flipetan gami dauze, lehenko bakarrik erderaz eiken eban. Eta baukedaz jarraitzaik, erderaz dakizena bakarrik, ordu nien esan bidau, ze hizkuntzatan berretan da. Ikasten nahiko ja igual euskeraz. Una. Eta zein da, adibidez, lehendabiziko liburu entzen una. Oen liburuak adibidez, erderazko liburuak irakurri eta euskaraz kritikatu, o euskarazko liburuak dira? Hoi makarrik euskarazko liburuak. Euskarazko liburuak dira. Bai. Eta ze ona, eta ze esaten duzu, ez dituzula zuk aukeratzen, orduan, jendeak esaten zu, benta, Janire, hau honen kritika nahi ditugu. Zuk topatzezu liburua, irakurtzezu, eta gero aztezea kritika egite? Bai. Gainera, lehengoz junintzenin, elkarrera junintzen, da esan eban, gomendatu nahi osu. Bertakuri, da bertakuk esan hau da nire momentu, da salduzten den da erdi. Da erosine basan pilo bat liburu. Da gero horrepe gaztau ezin. Da gero gentiri galdetzetet, zena josua irakurti, edo ze idazle edo tal. Eta normalen liburu zarrak, o guaingo liburuk, edo danetikan esatezu? Bai, edo zer. Zen bat dituzu ja, asko? Ez que bi astetik behin, astin behin irakurtot ritmu, así que igul irakurriotaz lau hilina maika bat edo. Benetan? Benabil brometan. Bizi oso aspergarri zedeke da. Aspergarri ez, baina aditu egin gozea, katxiz. Bai. Bai, gentik esateztena. Atzenin, gentik nahi da bena nahi otemon, beti. Ze eure gaitina hemen, así que eurek esaten bastie, bani, arre. Eta ez da kasu gogoikan guen adibidez esatezula mekatxiz lamar. Nahi liburu hau irakurri eta ez da gaten boan nina edeten irakurtzeko? Bai. Deitu lehenako nene ban, baina etxala lehi etxala trampa. Lehenako namaitu neban azteko liburu barizekun. Da hasi bina, ni beti da nadeket organizaute. Da hasi neban urrengoko azteku, urrengoko aztelenin. Da zeneban, bi egun deketaz. Hau liburu nahi irakurri da, bi egunetan irakurri biot. Da, eiken da, nahi da nin eiken da. Talo egin gabe, o nola irakurtzezu bi egunetan liburu bat, hola, fina izango jazta? Batzu pai, beste bat, eski errez irakurten dit. Benetan, gentik emoti oportunidade bat euskarazko libururi. Benetan, errez irakurten dit. Emoten dago eset. Baina zuri zozer guzteta jatzunin,
Así que, harinak... Baina horre hongo dia askotan izaten da bintzat. Nik liburuak irakurtzitut, hori, landarianak eta perretxikoanak eta hola teknikuak. Baina nire bikotiak eta bai irakurtzitu liburuak, baina askotan igual aste irakurtzen da, ez gustatzen da parkatu iteitu. Zu behin aste zenean jabokatu inbiarrezu kritika egiteko, ez da? Bai, kompromiso bat hartu otalako. Da, liburu askori pazientzi zemon bizakielako. Karo, igual gero etortzea mamila ona, ez da? Askotan pasau jate irakurten hasi da, tio. Hauxe gogorra, eneukena, baina egin nien bida. Da gero irakurtzen zoiz da esatu guau, oine zinio gatu. Eta zertze, horietako astean la irakurtzen da gaueko Laura arte ezin liburu eutzi, ose? Bai. Ni liburu bat, olako liburu, baina honek ja handizek esatuzuna. Dios! Gustora gatu da idazli, hasi arratzaldeko lauretan, da goxeko iruretan amaitute. Eta bukau? Bai, enabil brometan, Katxiz la mar, astuko zaizu zertan aurrenengo kapituluan jarri duan, katxiz la mar, oi bai, memorilla. Ona, eta sekute zea adibidez, zea jartzen, pestainita jartzen, azpimarratzen, gauza lotzen, nola egiten dezu kritika adibidez, zein da botatzituzun kritikak? Nik botatutaz, esan dutana, beti zangot, naturala. Nik engotzute kritiki edo iruzkine, nire lagune izango da zinen modun. Ez dut, ena ipiniko zure aurrin da zangot, bueno, vokabularioa edo gramatikalmente, esangot, uste dira jatena, interesanti da, ez da interesanti, harin irakurten da, ez da, onan. Zenbat irauteu zure kritikak, denboran? Ez que berbasko jote, Ardune, bidixo batzuk... Asko taskar. Bidixo batzuk 5 minitu, lau. Da horretxa bitu izan dozunin tiktokera egototaz, baina askotan egona pentsetan YouTube edo beste nunun bidixo luzi haue. Bai, neu gustora, entzun nahi nabenak entzuteko. Ze nik egin nahi berba... Nahi aina. Larrei. Bai, Katxina, irakurri aina. Bai. Itzein, Hori me batzutan bai. Nik amaitu dut hau, Oso ondo, bota nea sartaira. Hau hemen botako deu, organikoa, eta bota horrea. Obra, betu. Pixueko, Bai, horregatik, ni lauanak initen normalian. Eta bestela zuri fino zehala honekin hartu, eta horrea bota, bale? Venga, hau jarriko deu hemen, haure bai, bakaiuan azalak listo, hoen esan deun bezala txitxiroa botako ditugu bertara, eta, a ber, animatuko zea baratzuri ale bat zuritzen? Bai, Tipuro eta batzu, ja. Hori ez te zuen altu esan, Baina, bueno, ni mango izkizut bi ale, eta zuritu ingoituzu, bale? Bai. Oitu horren sekula zuritu ituzu? Bai, ez da? Bai. Vale, bestela esango, zinzun nola, Venga, hemen digan zuritu, eta asalak endu, eta hemen sartu behar ditut bi, bale? Bai. Oso ondo. Venga, inbertena nik hemen txitxiro bota, eta guen txitxiro egin goitutena da, sardezkakin zanpatzen jun. Vale, hemen paeta kontra hola, ja egozita daude, Bestela zengo netu, txikitu. Ondo. Bueno, eta janire, azken bola da hontan, zein da gehien gustatu zaizun liburua edo hola, kritika onak eman dizkiozunak, Bai, atzenengu, Mikel Pagadin lehenengoko liburu, Bizita. Pagadi, artista. Benetan, ixen zan, eske gatu nintzen, gainera, liburu da humoresko liburu bat. Irakurri nebanin humoresko liburu izan eban. Barrera iki gatxada, Barrera iki gatxada. Baina, komai, dios, haike testio, liburu irakurten, barrezka, diraike baina, zezabiz dari, barre gori muste, da, disfruta honean liburu, oindala asko estotan disfruta hubo dun. Hau da liburu bat edo hori gomendatuko. Ondo pasauko zu, barrengo zu, oso poliki benetan. Eta, adibidez, gomendatzen desunean, bai esan diten dezu adibidez, numentzako dan, helduentzako dan, zenintzako... Bai. Pentsatuta da hon. Jo, bastakit. Por ejemplo, Miren Amurizan Playback, irakurri neban. Eta, da, liburu bat, 2000 urteko gazterizen bizipena. Ixengo bazan bodun. Bai, gulori pertsona nagusi jau baterien otzen gomendatuko. Hori liburu da, bakarrik gaztiok, edo hor epokan bizi izendo unok. Geisa disfrutauko. Adibidez. Baina, bueno. Eta, adibidez, duk esaten dezun bezala, nola esautzezu jendia gomendatzeko? Adibidez, jendia esaten dezuna, eta nizi gomendatzea zu. Zehazte, behakin elkarrizketan beha pixkat esautzeko eta beha hori gomendatzeko? Ba, ez beti esatzen, ze guzteta esatzu. Hau nahiko, bioiek maituzu nahiko. Ze guzteta esatzu, maitasun historizak. Badaz pertsona bakarri maitasun historizak irakurtu ditu esenak. Orduan zuk esaten baztezu, bai, maitasun historizak ez dut gomendatuko novela beltz bat. Edo un libro de espías. Orduan, galdera minimo batzuk, beti. Eta zuri pertsonalki, zein gustatzen zaizkizu gehienak? Niri maitasun historia, niri romantikina. Bai. Baina alantzipe,
atzenin oin bakarrik, itzu jutena liburuk irakurten. Ez dakit zeren buruz da izan, jenti gomendetaztena, nik behitu bestote jenatzeko parti. Da, sorprendidu nau, oin atzenengo irakurten hauena da, Jon Arretxen zenbaki gorriak toure, aksin oskolu, pilo bat guztetan deket. Pilo bat. Así que, sorpresa.